Bueno, metodologia apur bat hori, guk tailerra proposatu dugu, igual uste dugu normalan egiten ez den formatu batean, ze normalean baututa gaude ez dakit, ez, formato ideologiko razionalean ez, aritzeko, da ordan alein dugara, ba, erabili dugun metodologian, ba, bai jendaren gorputza, agian gutxiegi erabili dugu azkenan gorputza, baina gorputza, sentimendua eta pentsamendua ben mobilizatzea, ez, oza, nola bai, hiru hoiek eta hiru hoiek batera, ez elkarrera ginean alegindu gara metodologiaren bidez horiek lantzen. Bueno, bai egin dugu ez dinamika desberdinak, ez? Zenbait gauza guztiek batera landu ditugu, beste gauza batzuk talde txikitan, azkenean ez direla talde txikiak izan, ze jende desente bildu gara gaurkoan hemen, eta orduan, bueno, orduan hori, ez? Tailerrak zati desberdinak izan dituela, eta zati horietan, bueno, gauzak modu desberdinetan ere landu ditugu. Eta bukatzeko egin dugu, ez, grabatu duzuen jolas hori, pixka batez nolabait baita ere gorputzarekin zerbait eginez bukatzeko eta bueno, ez joateko bakoitzak, ez, kolektiboki ezer egin gabe. Ni neu nago harrituta, nik uste dut hasieran ez genuen horren beste jende espero eta bueno, ez dakit 120 edo egon dira hasiera batean behintzat. Eta bueno, parte hartze bai kuantitatiboa, oza, pilo bat, eta eron ikustu kualitatiboki be, oza, horre lantalde txikietan daritu garenea, zein ariketa batean, gaina ariketa batzuk ba, emozionalkita gogorrak izan dira, eta joan ikustut zoriontzeko moduko dela jendaren parte hartza, oza, jendea gonda aktibo, oza, implikatu da, eta niztakit, unkituta nago, bez, bai, nik uste dut oso jarrera. Bai, oso ondo egon da, bai. Bai. Bueno, hor ere norbaitek apuntatu du gustatu zaizkien gauzen artean badagoela isilik egoteko aukera ere egon dela. Eta hori da gauza bat batzutan ez duguna kontutan hartzen, ez? Dela isilik dagoen hori ere hortxe dagoela eta parte hartzen ari dela, ez? Batzutan badirudi parte hartzeko modu bakarra hitza erabiltzea dela eta badaude beste modu batzuk eta uste dut hoiei ere leku egin behar diegula. Zapalgontzanen guren ibili gara balantzen. Eta ikusi dugu zapalgontza mota batzuk gehi zauke badauzela. Bai, eta nik uste dut hori, ez da, azken batien be, oza, egun eroketasun egin botena zapalkutzak, norberan azalien sentitzie, refleksioneti, hausnartzie, ze puntu arte bizitzen egun, eta ikusti dugu, bai, oza, egun zapalkuntza pertsonal hori upinio gurenetik edo, oza, zapalkuntza kolektibo diela, eta dan artin, oza, inkuso harik eta kolektibo horik ena, bai, ez da, oza, zapalkuntza mila dauz, egun eroketasun egin moten die, dano jasaten dugu, eta zelan ikotzegun aurre horri bai hausnartzie, eta horren inguren buelta batzuk emotia.